Gaixo, gaur Vivaldin hori izan zen ikasiko dugu. Aurrera ba. Apiento. Tepe. Bere izena Lucio Antonio Vivaldi zen eta Venezian jaio zen 1678ko martxoaren 4an. Ez, aldatu kolore hori. Bere ilea gorria zen. Beraz kaskagorria zen. Bere aitak biolina jotzen erakutsi zion. Vivaldiri instrumentu hau pila bat gustatzen zitzaion. Handitan, bere aita bezala, musika ere irakatsi zuen. Obra musikal asko idatzi zituen. 700 baino gehiago. 700! Haien artean, laurtaroak, udaberria, uda, udazkena eta negua. Neri gehien gustatzen zaidana, neguarena da. Gloria izeneko obra bat ere idatzi zuen. Eta hontan abeslari asko eta asko parte hartzen dute. Ai, Orlando el Furioso ere bai. Obra honetan, abesten duten antzesleak daudenez, opera deitzen da. Baltzenekien, Vivaldi jaio zen tokian, Venezian, kaleak egon beharrean kanalak daudela. Biolinaren arkuak, ile batzuk ditu. Eta hauek soketan igurtzerakoan, soinua sortzen da. Eta badakizu ezertaz egina dagoen arkua, zaldien kimaz. Vivaldi konpositorea izateaz gain, apaiza ere izan zen, eta ilegorria zenez, abade kaskagorri deitzen zioten. Bueno, hau izan da guztia, hurrengo arte lagunak!